50 urte hauetan, materiala pila bat erabili ditut. Nire hasiera izan zen dibujo eta oleo. Eta oleokin zeitzen dut hobetogo bilatzen naizela. Baina denborakin hasi nintzen sartzen beste materiala batzuk kuadrotan. Eta hasi nintzen lehenengo aldia marko txikik sartzen kuadron barru, enremarkatzen. Eta gero, handi pixkanaka jo nintzen zabaltzen, hasi nintzen polvo de marmol, paperak sartzen, baina oso pixkanaka, behandu arte. Baina gero bilatu nonen materiala bat, oiala metalikoa, orduan hasi nintzen gauzak askoz gehiagokin sartzen. Boloarantan tela metalika iritsi baino lehenago, egurrakin iten non eskulturak kuadron bertan planon iten ditun. Hoi bastante erabilit non. Eta gero atera zen tela metalika eta orduan horrekin hasi nintzen bai, eta beti konposizioak ateratzen materiala hoiekin. Ez kuadron sartuta zeuden, gero pigmentokin bai zinitzen, sartzen non kuadron barrun. Eak ez zien kuadroa beha, nik kuadron barrun sartzen non. Gero oialak asko sartu ditut. Gainaz, esan ikusten, errutitio bidatuta esan ikusten o tela zan o pintura zan. Orduan joku hoi asko gustatzen zaten, zitako ematen zion beste indar bat. Maketak iteko bai, orduan behar ditut lapitzak, koloretazkok, boligrafoa kolore askotakok, beste tinta askok bai kolorekin. Eta gero erabiltzen dut oleoa gehien bat, egurra, kartoia, eskaiola, alambre eta marmol eskulturak iteko, bronze, korala bai sartu dut, askotan, soka asko bai, eta guain hain naiz plastikoa eta kristala atzetik margotuta,